Kaixo, gaur gauza oso garrantzitsu bat kontatuko dizuet. Balzenekin zure gorputzean inoiz gelditzen ez den motor bat daukazula? Bai, eta bihotza ditzen zaio. Naiz eta ez ikusi beti ari da lanean zu bizirik egoteko. Presa hobeto ezagutzeko, Bihotza ez dauka forma hau, marrezkietan bezala. muskulu indartsu bat da zurukabilaren tamainakoa, eta bere lana odol guztia ponpatxa gorputz osoan zehar da. Benetako pompa bat da, inoiz ez da gelditzen. Begira, hau da niri bihotzaren maketa. Bihotzak lau gela ditu, bi goian eta bi behean. Goikoak eskuineko eta ezkerreko aurikulak dira, eta behekoak ezkerreko ventrikulak. Horrela, hobeto ikus dezakegu. Goiko biak aurikulak dira, bihotzaren sarrerako ateak bezalakoak dira. Eskuineko aurikulak gorputzosetik datorren odola jasotzen dute, eta ezkerreko aurikulak berriz birikietatik datorrena, oxigenoarekin beteta. Odolak bidai harrigarria egiten du. Lehenengoz, birikiak biztetzen ditu oxigenoa jasotzeko. Gero, oxigeno hori bihotzera itzultzen da, eta azkenik gorputz osora bidaltzen du. Metro bat segunduko abiadurara iritsiz. Zure bihotzak egunean 1.000 aldiz jotzen du. Balurdin baten bihotza auto baten tamainakoa da. Korrika egitean, zure bihotzak zurekin batera ariketa egiten du. Ez da harrigarria? Zure bihotza zaintzea zure bizitza zaintzea da. Mugi zaitez, ondo jan eta farre egin. Espero dut gaur zerbait berria ikasita izana. Eskerrik asko bideo entzuteagaitik eta laster arte lagun. Aparatu digestiboa gure gorputzean dagoen sistema bat da. Janaria hartu, apurtu eta gure gorputzak behar dituen mantenugaiak lortzeko erabiltzen duguna. Hau da, janaria iristen dugunean digestio aparatu bat janari hori sartitzen du zatitxo txikietan. Gure gorputzak energia eta indarra lort ditzan. Azkenik, behar ez dugun guztia botatzen du gorputzetik. Dena ahoan hasten da. Hortzek janaria txikitzen dute eta listuak bustitzen du, irrizt egiteko prest. Janaria esofago izeneko hodi luze batetik behera doa. Mugimendu bereziekin janaria urdaiera pultsatzen da. Urdailean janaria zukuekin nahazten da eta gehiago apurtzen da, papilla moduko bat bihurtuz. Gero papilla hori este meharrean sartzen da. Hemen gorputzak mantenugaiak ateratzen ditu. Energia, vitaminak eta proteinak eta odolera pasatzen dira. Soberan geratzen dena este lodira iristen da. Hemen ura sugartzen da eta hondakinak gogortu egiten dira. Azkenik hondakinak uzkutik kanporatzen dira eta horrela amaitzen da janariaren bidea. Egunero, 20.000 aldiz inguru hartzen dugu arnasa. Eta minuturo 6 litro aire botatzen ditugu. Baina, zer gertatzen da benetan prozesu horretan? Arnasa hartzen dugunean, gure gorputzean hainbat prozesu konplexu jartzen dira martxan. Ez gara konturatzen, baina horiek bizitzeko beharrezkoak dira. Lehenik eta behin, airea sudurretik edo ahotik sartzen da. Sudurrean, iletxoek airea garbitzen eta apur bat berotzen dute. Bide batez, balzenekien hile horiek infekzioetatik babesten gaituztela, haiek gabe aire zikina zuzenean narraztuko genuke. Ondoren, aireak faringea eta laringea zeharkatzen ditu. Laringean, ahotsa sortzen delarik, eta hortik airea trakeara doa. Trakea bi adar handitan banatzen da, bronkioak, eta bakoitzak birika batera darama airea, bat eskuinekora, bestea ezkerrekora. Biriken barruan, bronkioek gero eta adar txikiagoetan banatzen dira, bronkioloetan. Hauek amaieran albeoloak dituzte, non airea odolera pasatzen den eta karbono dioxidoa kanpora bidaltzen dugun. Gainera, kapilarrak bata bestearen atzean jarriz gero, 1.600 kilometro baino gehiago neurtuko lukete. Horrek,
Bilbo eta Berlinen artean dagoen distantzia berdintzen du. Arnasa hartzea ez da soilik airea sartzea. Gure gorputzeko zelula guztiek oxigenoa behar dute bizitzeko eta funtzionatzeko. Arnasketaren bidez, oxigenoa odolera pasatzen da, eta odolak gorputz osora eramaten du. Prozesu hau oso garrantzitsua da nutrizio funtzioa aurrera eramateko. Horrez gain, arnas aparatua gure gorputzeko ura eta beroa orekatzen ere laguntzen du. Ba alzenekien arnasketaren bidez gure gorputzeko uraren 10% galdu dezakegu lagunero, horregatik da garrantzitsua hidratatuta egotea. Arnasa hartzeko gure gorputzak ez du bakarrik birikak erabiltzen. Arnasketan ezinbestekoak dira baita ere diafragma eta bular-kaiola. Diafragma muskulu handi bat da, biriken azpian dagoena, eta arnasa hartzean beherantz mugitzen dena, biriketan airea sartzeko lekua sortuz. Bestalde, bular-kaiolak zehetze zurrek osatzen dutena, birikak babesten ditu eta arnasketan laguntzen du, ezur mugimenduei esker. Hainbat gaixotasunek kalteak sortitzakete arnas aparatuan. Azken urteetan, horien artean koronavirusa nabarmendu da. Baina nora eragiten du benetan gaixotasun honek arnasketan? COVID-19 virusak albioloetan natura eragiten du, hauek fluidoz betez. Horrek oxigenoaren trukea, hau da, arnasa hartzea, zailtzen du. Ildo beretik, bi birika ditugun arren, birika bakar batekin bizi daiteke, baina arnasketa gaitasuna txikiagoa izango litzateke, eta COVID-19 bezalako infekzioei aurre egitea zailagoa izango litzateke. Arnasketa gure egunerokoaren parte da, ia oharkabean gertatzen dena, baina barruan prozesu ikaragarriak gertatzen dira, bizirik jarraitzea ahalbidetzen digutenak. Zaindu dezagun gure arnas aparatua, gure bizi motorra delako. Kaixo lagunon, gaur ezi gai interesgarri bati buruz hitz egingo dugu. Obarioak, bai, gure gorputzeko altxor txiki baina garrantzitsu horiei buruz. Askok ez dakite zertarako diren, baina obariorik gabe ez genuke ziklo menstrualarik izango, ez tabulaziorik ere. Beraz, prest, murgil gaitezen gure gorputz barruko mundu zoragarrian. Lehenik eta behin, zer dira obarioak? Bi obario daude, sabeleko beheko aldean kokatuta eta almendra formakoak dira. Haien funtzio nagusiak obulak sortzea eta hormonak sexualak ekoiztea, adibidez, estrogenoa eta progesterona. Pubertaroan hasten dira lanean, hilero obariotako batek obulu bat askatzen du, eta horri deitzen zaio ovulazioa. Obuloa falopien tronpetara bidaiatzen du, eta hortik aurrera haurdunaldia gerta daiteke. Obuloa espermatozoide batekin elkartzen bada. Eta orain, galdera bat, zergatik esaten zaie erlojua obarioi? Ez da benetako erlojua, noski, baina denborarekin obrietako obulu kopurua gutxitzen da, eta haien kalitatea ere jaisten doa, horregaitik hitz egiten da erloju biologikoan. Ez da beldurra emateko, bakoitzak bere ritmoa dauka, garrantzitsuena da gure gorputza ondo ezagutzea. Obarioek ziklo menstruala kontrolatzen laguntzen dute. Hormonen gora berak aldaketak eragiten dituzte gorputzen eta aldartean. Batzuetan, min pizka bat sentitu daiteke, edo aldartea aldatu, baina normala da, gorputzak bere lana egiten ari da. Balzenekien emakume batek milaka obulu dituela jaio aurretik, baina bizitzan zehar gutxi batzuk bakarrik erabiltzen dira. Obarioak gure osasunaren parte dira, eta oso garrantzitsuak dira gorputzaren funtzionamendurako. Zaindu zure burua, entzun zure gorputza eta ikasi barduteik zer gertatzen den. Ez da magia, zientzia da. Eskerrik asko entzuteagatik. Ikasi eta partekatu.